eta nola kanontzako, hori da, hain hori. Gero, hori poesia erabiltzen badu ez, hori da beste gauza bat, eta komunikatzeko kanalak ere dira beste gauza bat. Misioa horretarako da. Eta ezinezkoa da, plan estrategiko on bat egitea, hau ez badu argi. Ziurazki, zegoen kasuan, lehen esan duana. Eguneko 80 egongo da iaia jarrita, baino, eta nik ikusi dudana, sektorean be, hori, zuzendaritza proiektuarekin lotuta ere, hombre, erreflexio hori ere, badago. Ez badaukagu zuzendaritza proiektua, misioa, erreflexio hori oso baliagarria da. Baina azken finean da, hori, fronterak jarri. Hau da egiten duguna, hemen egiten dugu, holan, eta hori da misioa. Ikus bira, nora jodu behar, zintzuna gure emantza, klabea, azkena. Hori da, ziuazki, puntu importantea, ez? Eta, abere, agian hemen zerbait aportuko. Isioa edo ikus bira, da, normalean, eta ez dago txartu, ikus bira, esan nahi dugu zentru bat, hori, baleagarria, eta ikasleak, kompetentziak, eta familiak, eta bla, berrikuntzan oinarrituta, eta pertsonekin, eta bakizer. Primeran, ez dago txarto, erreflexio hori egitea oso ondo da. Lantalde bat lortzeko oso ondo da. Estilo parte hartzaile hori lortzeko oso ondo dago, oso lagungarria. Baina, azken finean, zer jarri behar dugu, eta nahi baduzue aldatu hitza, baina ikusmira zer da. Ze lortu nahi dugu, azken urrengo urte dagoetan. Plan estrategikoaren amaieran nor egon behar gara. Hori da, ikusmira edo bizioa. Horretarako, gure proposamena da, ez da guina bakarrik, baina gure proposamena da, hori konkretatu. Ikusmira, helburuak ez badauz, ez dakit, nora joan behar gara. Ikusmira, helburutan eta azken finean, zenbakitan, segurazki, okeratuta da. Ez gara gai, hori, ikusmira konkretatzeko, bizioa ikusmira da, nora heldu nahi dugu urrengo 4 urtea. Proposamena da, pentsatu, konkretatu hori, eta bihurtu, erabili helburuak hori konkretatzeko. Horren ikusiko dugu detaile handiak. Eta ere, baloreak zentzu dira gure jokabide jarraibide nagusiak, eta bat komentatu duguna, bale. Parkatu baino, mugetu. Nire ustez, hau da, ziuazki horri garrantzitsuena, edo ikuspuntu pertsonaletik azaltzeko apurtxu bet, idiklabe batzuk, ez? Lehen esan duana, estrategia bat, plan estrategiko bat, ez da izan behar helburuen zerrenda bat, edo proiektuen zerrenda bat. Oso importantea da, ezberdintzea, alde batetik zer lortu nahi dugu, eta bestaldetik zer lan egin behar dugu hori lortzeko. Edo zein motatako erakundetan, holan da. Alde batetik, daoz, helburu batzuk lortu beharrekoak, baino kudeatu ezin. Ezin dugu ikutxu. Futbolean bezala. Gauza bat da esatea partidua irabazen nahi dut, eta Europara iristeko, edo zaki zer, maila esgaltzeko, hori da azken asmo bat, ez? Baina hori ez da gebesko. Zerbait pentsatu behar dut, estrategia bat pentsatu behar dut, hori lortzeko. Hori da asmoa, azken emaitza. Horrek esango du, lortu duna, da ez? Zenbat gol, klasifikazioan gaude, zenbat puntu, baina hori kudeaketa ezina da, ezin dugu kudeatu hori, ez dugu ikutzen.
zenolako emaitza akademikoak lortzen dire, gauzak egitugu hori lortzeko, baina ez dago geure esku. Ez dagoela eman zuzena, egiten dugu gauzak hori lortzeko zuzena. Baina, ez dago geure esku, ez dugu eskutzen, ez da zuzena. Eta zebetetzea, karo, eske familien pentsaten dut ez dakize, eta ikasten pentsaten dut ez dakize. Lortu nahi dut hori maila on bat, baina ez dago geure esku edo zuzenean ez daukago ez dugu eskutzen. Orduan, alde batetik daukagu emaitza klabeak, hau bezala, eta helburu estrategikoak. Orduan, zer lortu nahi dugu, irudi hau erabiltzen? Claro, ez dakit argolak bezala, lortzeko fruitua, fruitua hemen dago, baina lortzeko fruitua zer kudeatu behar dut, zer zaindu behar dut. Ez dala ikusten, ez? Erregatu, edabide, ez zer plantarik etxen, baina gauza bat da fruitua eta gauza bat da landarea hori, zaindu fruitu hori lortzeko. Eta oso importantea da asko hau ezberdintzea. Eta nire esperientzatik ere, kasu askotan, eskoletan ikusten dut. Asko fikatzen gara hori emaitza klabe horietan, eta ez hainbeste zer egin behar da hori lortzeko. Ez zarretzeko nirekin, esango dut ere, beste enpresa batzutan behar. Eske saldo behar dugu gehiago, eta bezero batzuk, bezero gehiago lortu behar dugu eta Amerikan saltzeko. Bale, oso ondo, venga, hori da estrategia, venga, helburu bezero gehiago lortzea. Venga, hau pai, venga, zurea da helburua, ja, eratzen dut, eta esplagatu egiten dut, eta venga, jazta, joketxatu dugu estrategia. Ostras, horrek ez daukaz entzuri. Hori ez da estrategia, hori da, zer lortu nahi dugu, hori da asmoa, hori da emaitza klabea finala, noski. Baina zerbait asmatu behar dut hori bultzatzeko. Orduan, behitu behar bide, orduan, emaitza klabeak dira azken emaitza, kudeatu ezinak, eta interes taldetan oinarrituta. Horregatik da importantea, errazio ezin hori. Zentzu dire, nortzu dauz hor azken pausu honetan. Eta, helburu estrategikoak dira bitarteko emaitzak, kudeatu daitekena, eta prozesu, baliabide eta pertsonetan oinarrituta. Hemen, fundizio baten, eroski, akorde konsultinen, unibertsitatean edo banku baten, leku guztietan bakarrik dauzkagu 3 gauza horiek kudeatzeko. Prozesuak orokorrean, zera dut, irakaskuntza, konsultoria, zantzea ez dakizet, prozesuak, baliabideak, dirua, mailak, teknologia, hornitzaileak, eta pertsonak. Bakarrik 3 gauza horiek. Orduan, emaitza klabea interes taldetan finkatzen da, eta estrategia daukagu 3 gauza horietan. Pertsona, baliabideak eta prozesu. Hori da, kudeatzen dugu. Eta, orduan, merezi du asko ezberdintasun hori lantzea. Ez da, nire, almakizun bat, ezagutzen duzue, balance scorecard edo kuadro de mandoren teoria guzti hauek, eta honetan dago oinarrituta. Zertatzen da, askotan, estel bat daukagu, adierazlekin, eta zen dugu, ostras, daukat aginte taula bat, kuadro de mando bat. Ez, daukazu, estel bat. Aginte taula bat, edo kuadro de mando bat, edo mapa estrategiko bat, holako ezberdintasuna eukibera da. Eta bakarrik, adierazlekin, baino, kausa ondorio erlazio hauekin landuta. Eta gainera, hau, ezin dugunaz momentu baten, zuek esateko, ostras, hori ez daukaz entzun. Baina, no sé,
Vale.